Kaixo, egunon, ikasbideako lehenengo deko ikasleak gara eta gaurko Gasteizko albistegia prestatu dugu. Berri ugari lortu ditugu, nire izena Oier da eta nire ondoan dagoena Usue da. Biok batera gaurko saioa aurkeztuko dizuegu. Beraz, Usue, zeintzuk dira gaurko titularrak? Kaixo Oier eta egunon Gasteiz. Gaurko gaiak oso interesgarriak dira. Alde batetik, nazioarteko elkartasun elkartea, Abdema eta kultura etxea bizitatu ditugu. Beste aldetik, Gasteizen gertatutako azken orduak ekarri dizkizuegu. Gainera, gure ikastola ezagutzeko aukera izango dituzue. Halaber, Deportibo Alavés eta futbol salaren azken emaitzak jakingo dituzue. Egunero bezala kaleetara irten gara, hiritarrei galderak egiteko. Bukatzeko, Ainize gaurko eguraldiaren iragarpenak kontatuko digu. Igo zuen irratiaren volumena hasiko garela eta. Gure hirian elkarte ugari daude, bakoitzak bere helburuarekin. Hor, Solidaridad Internacional nazioarteko elkartasuna elkartea ezagutuko dugu. Horretarako Jon eta Lorea dauzkagu gurekin. Elkarte honen helburuak eta eginkizunak azalduko dizkigu. Itxaso Sánchez nazioarteko elkartasunaren bolontrez bat da. Bere lana dirurik gabeko jendeari laguntzea da. Baita Sahara hegoaldetik datorren jendeari ahal duten laguntza eskaintzea. Itxasok azaldu digu nola lortzen duten dirua. Hasieran oso garrantzitsuak ziren jendeak egindako diru donazioak edo. Baino, azken urte hauetan, diru laguntza horiek bukatu dira, ze azkenean bakoitza gure zergak ditugu ordaintzeko, gure gastuak ditugu, eta oso zaila da, eta gu ez goaz atzetik, jendearen atzetik diru hori lortzeko. Beraz, lortzen dugu, alde batetik, Arabako Foru Aldundian, badaude diru laguntza batzuk, proiektu zehatz batzuetarako bidaltzen dituztenak. Nazioarteko elkartasuna elkarte 1989 urtean sortu zen Euskadin. PSOEk sortu zuen eta alderdiaren politikarekin ados ez zeudenez manandu egin ziren. Elkarte horretan hainbat lanpostu daude, langileak, zuzendariak, teknikariak eta bolondrezak. Hauek askotan Afrikako etorkinak izaten dira. Itxasok bere lana gustoko du. Laguntza behar duen jendeari eskaintzen diotelako, bizimodu hobea emanez. Orain datorren albistea ez da batere ona. Zoritxarrez amaiera oraindik ez dugu ezagutzen. Noemi aurkeztuko digu berri hau eta zer gertatu den kontatuko digu. Auto batek 11 urteko ume bat harrapatu zuen atzo, zebrabide batean. Hainbat haustura egin zizkion hanketan. Istripua arratsaldeko 5:00 gertatu zen, Antonio Machado kalean. Abdema elkartea ezagutzera bidale ditugu Aitor eta Jon. Bertan, langile batekin hitz egin dute informazioa lortzeko. Entzungo dugu prestatu duten berria. Abdema, adimen ezintasuna duten pertsonei laguntzen dien elkartea da. 1992an sortu zuten ezintasuna zuten umeen gurasoek. Oianek, Abdemaren langile batek azaldu digu zeintzuk diren familien eta erabiltzaileen beharrak. Familien beharrak dira, informazioa, aholkuak, eta horregatik sortu zuten momentu hartan. Orduan, familienak horiek dira. Gero, adimen ezintasuna duten pertsonenak, pertsona normalak dira, orduan, bizitzaren momenturen arabera, hori. 120 langile dira, eta 800 pertsona arazoekin daude. Horregaitik oso importanteak dira bolondezak. Aholkuak emanez, pisuak uzten eta horrelako gauzekin laguntzen diete, eta beren eskubideak defendatzen dituzte. Azken bolada honetan izan dugun eguraldiarekin norez da gaixotu? Gaixotasun ohikoena gripea izan da. Nahiak eta ekaitzek honi buruz hitz egingo digute. Gripea urteberriarekin iritsi da eta hasten jarraitzen du. Asteak pasa ahala, gripedun kopurua handitzen doa. Araban, asko nabarmentzen ari da gripearen birusa. 100.000 pertsonetatik 222,9 kasu egon dira eta.
Denboraldi honetan gripearen eraginarengatik 18 kasu larri eman dira. Iazko datuekin alderatuta gaixoen kopurua asko igo da Araban. Hasieran esan dugunez ikasbidea ikastolatik gatoz. Sakonago ezagutzeko gogoak dituzue, ziur baietz. Arrietek ikasbideari buruzko erreportaia ekarri digu. 1973 urtean Lejarretak ikasbidea ikastola ireki zuten, baina lehen Txagorritxuk zegoen. 1976, 17 urteetan, gaur egungo lekura eraman zuten, Duranara. Garaio haietan ikastola 300 ikaslerentzat egina zegoen. Urte batzuk pasata matrikula gehiago egiten hasi ziren, ondorioz gela gehitzen hasi ziren. 1980 hamarkadan eraikuntza berriak egiten hasi ziren, eta batxillerra gehitu zuten. 1900 hamarkadaren amaieran ikastola publikoa bihurtu eta gaur egun ezagutzen dugun ikastola da 1200 ikasle inguru, 110 irakasle eta 3 nibelekin. Ikasteko aukera ez daukagu bakarrik ikastolan. Klaseetatik ateratzerakoan tailer interesgarriak aurki ditzazkegu. Adibidez, haurren kontzientziak berdetzeko tailerrak. Aizea, zer dakizu honi buruz? Ohitura iraunkorrak eta ekologiaren inguruko ideiak barneratzeko tailer bat antolatu dute. Kutsaguneko ekoliderrak, egitasmoaren barruan. Hainbat ikastetxetan landua dute proiektua. Ikasbidea ikastolekin barriara etorri nahi duzu? Otsailaren 13tik 17 bertan egongo gara lehengo mailakoak. Ingelesa praktikatu, mendira joan, jolastu eta dantza lehiaketa egingo dugu. Gainera, barbakoa egingo dugu, kar parraldi batean. Beraz ezaztu txuleta, txorizoa, odolkia eta txistorra. Eman izena ikasbideako idazkaritzan, anima zaitez! Kultur sailarekin hasteko momentu ailegatu da. Gasteitxo albistegira. Kulturetxean egon gara hurrengo albistea prestatzeko. Aurrera Orkatz eta Oian. Gasteizko kultura etxea Florida Parke ondoan kokatuta dago. Hor, areto nagusia dago, non erakusketak ikus ditzakegun korridoretan. Hori aparte, biltegi eta bestelako gelak ere badaude, non ikastaroak eskaintzen diren irakurketa klubak 3. adinkoentzat ekintzak eta abar. Marisol Quintana liburu zainarekin egon gara. Alde batetik kontsultatzeko ordenagailuak, bestaldetik prentza, bai, eguneroko prentza eta baita ere aldizkari berezi batzuk, bai, segun eta zein gaiari buruzko aldizkari batzuk baditugu, liburuak, filmak. Kulturetxeko ordutegia goizeko 9:00 gauerdiko ordubiak arte eta arratsaldeko 4:00 8:00 arte izaten dela. Larunbatetan goizeko ordutegian egiten dela eta igandetan itxita egoten dela. Aspertuta alzaude beti berdina egiteaz? Adiegon, papera eta boligrafoa hartu eta apuntatu Nadinek eta Elaiak ekarri dizkiguten ekintza kulturalak. Gaur 7:00 Salburuan korrika izango da. Bihar 7:00 Adurtzako korrika batzordeko bilera izango da, animatu zaitez. 22:00 7:00 Lakua auzoan kotoizko markoak egiteko aukera izango duzue. 23:00 5:30 Florida Zineman Sorgin Zapatuak filma daukazue. 24:00 arratsaldeko 5:00 Zabalgana auzoan ilusioaren doinua eta musika tailerra egongo da. Animatu zaitez.
2025 ordu batean korrikaren aurkezpena daukazue. Andramari Zuriaren plazan. Informazio gehiago nahi baduzue, Alea Euskararen agendan bilatzen aukera duzue. Lehenengo inkesta entzungo dugu berehala. Gure kazetariak irten dira kalera ekintza kulturalen programa mazioari buruz galdera batzuk egiteko. Entzungo dugu. Uste duzu zuzena dela Gasteizko Museoko programazioa? Zer aldatuko zenuke? Baina, ordutegia batzuetan, nahiko eskasa da, bai. Gutxi dauka, nik uste dut arratsalian gainera gutxi dauka, ez da ordu gutxi. Goizian, azten da 10:00 10:00 hau. Bai, izan daitekela handiagoa be bai. Eta zabalagoa be bai, hori beti hobetu daiteke. Ba, igual, bai. Ez dakit. Bueno, programazioa ez dut asko ezagutzen, baina, ordutean nik uste dut ondo daudela. Agian, falta zaio, gizartei gehiago heltzea informazioa. Nik uste dut ez dela oso ezaguna ere, ezta. Futbola izango da gaurko protagonista. Unasek eta Lainek hitz egingo digute honi buruz. Deportibo Alavesek 2-0 irabazi zuen Alkorkonen kontra. Gasteiztarrek paso bat aurrerago daude semifinaletara ailegatzeko. 2 golak Ibai Gomezek sartu zituen. Lehenengo gola Manu Garziak eta Kiko Femeniak hasi zuten kontraraso batean, eta bigarren gola falta batean sortu zuen bilbotarrak. Alkorkonek aukerak izan zituen ere. Deportibo Alavesen zelaian egon zen denbora luzean, eta sufritu izan behar zuten Pellegrinoren jokalariak. Ez dago dena eginda, baina ia dena. Gaur arratsaldean Abetxukon futbol salako Euskadiko eta Baleareseko selekzioak partido bat jokatuko dute. Txapelketa bat jokatzen ari dira. Baleares, Nafarroa, Euskadi eta Galizia artean. Goizean, Baleareseko jokalariarekin aurkitu gara, Andramari Zuriaren enparantzan. Bueltatxo bat ematen ari ziren Gasteiz ezagutzeko eta ahots asko egiten zuela esan digute. Taldearen 2 pin oparitu dizkigute, oso jatorrak izan dira. Bukatu baino lehen, egunero bezala Ainize daukagu gurekin hurrengo orduetarako eguraldiaren iragarpena aurkezteko. Eguzkia aterako da, edo pinguino bat ikusiko dugu Gasteiztik. Gaur iparraldean hobeto izan da, Aiaran, Zuian eta Gurainen hotza handia egingo du, ia -8 grado zentiagradoko temperatura. Izotza egongo da errepideetan, beraz, kontuz ibili kotxea hartzerakoan, hala ere errepidea gatzez estaliko dute istripuak saihesteko. Erdialean, hau da, Gasteizen -7 grado zentigrado egingo du, eta ziurrenik elurra egingo duela. Suposatzen dut jende asko kaletik egongo dela bere ume txikiekin, baita lagun artean ere. Esperut ondo pasatzea eta elurraz gozatzea, baina berokiarekin atera kalera. Hegoaldean Añanan Trebinun eta Arabako mendialdean Gasteizen baino hotz gutxiago egingo du, 2 grado zentigrado egingo du. Ez du elurra ez da izotza egingo, lasai egon. Eta Arabako Errioxan 9 grado zentigrado egingo du, eta ordubietatik 4 eguzki egingo du, baina hortik aurrera odeituta jarraituko du. Asko sentitu arren bukatzeko ordua aldegatu da. Espero dugu gaurko programa gustatu izana. Asteburu ona pasa eta beste batera arte. Mila esker, agur.